Eta gure aurretik gure bezala auzi politikotan ibili direnak, horiek dena sartu dira auziti nazionalera errugabe dirila esanez, eta gero kartzelan daude, gehienak, orduan kezkatzeko motiboa dago. Eta hori da transmititu nahi duena, kezka handia daukagula eta kartzela joateko arriskua handia daukagula. Zeren Guardia Zibilak 2003an aurkeztu zituen dokumentu berdinak, hau da, zantzu berdinak, ustezko deliturako zantzu berdinak, geroztik egindako investigazioak ez du ezer berririk gehiago eman. Beraz, hori dago eta testuinguru politiko bat onera eramaten duena. Euskararen inguruko mundua etarekin lotzen zuen testuinguru politiko batetik dator egunkaria kasua, eta auzipetuak kezkatuta daude jakina. Baina hilabeteak pasa zituzten pentsatzen epaiketarik ez zela egongo. Zentzuzko itxaropena zen, izan ere, 2006an fiskalak kasua ixtea eskatu zuen. Ez du ikusten oinarririk akusazioari eusteko. Beraz, herri akusazioa baino ez dago, Dignidad y Justizia eta terrorismoaren biktimen elkarteak bultzatuta. Ordua, azkeniko hilabetetan ametsa zena, azkenean kalean gelditzea eta libre gelditzea, azkenean gero amets gaizto bihurtu zaigu, eta orain hori mamitu egingo zaigu. Amets gaizto horrek amaiera zoriontsua izateko defentsa prestatzen ari dira bostak azken asteetan. Egunkaria herri ekimena izan zela eta ez etaren ekimena argi uztea izango da defentsaren lana. Egunkariaren sorrera eman dian pauso guztik eta izan dugun ibilbidea. Gure defentsaren ezkutatzeko ezer ez daukagu, eta hori izango da gure defentsa ikonena, gure historia kontatzea. Ez daukagu Guardia Zibilen aldetik batere itxaropenik, ezer argitukonik, justizia egingo dutenik, epaiei begirare ezer gutxi. Eta ikustea gugan askok eta asko konfiantza dutela, baina oso garrantzitsua da herritar askoren eta apoioa babesa sumatzea, sentitzea gertutasun. Herritarrak izan dituzte euskarri urte hauetan egunkariko auzipetuek. Azken txanpa honetan ere haien babesa eskatu dute. Itzuliko gara, Itzuliko garela. Iñaki Uria zuzendari orde sartu zen egunkarira eta hainbat ardura izan zituen urteen buruan. Gaztelaniaz egin du deklarazioa itzulpenean ez galtzeko berak esandako ezer. Uriak esan du egunkari independiente, anitz, euskaltzale eta nazional bat egin nahi izan zutela, eta guztiz baztertu du etarekin lotura izan zuenik. Que nos intentaban atar o ligar con una cosa, con ETA, cosa que no era. O sea, entonces eso veíamos que se estaba haciendo para hacernos daños. Akusazioen euskarri izan diren agiriei buruz galdetu dio abokatuak, etari atzeman eta egunkariaren aipamena zekarten agiriak alegia. Jose Mari Elosu abokatuaren galderen bitartez, egunkariko hastapenen errepasoa egin dute. Zer nolakoa zen giroa gizartean euskarazko komunikabideak sortzearen aldekoa eta nola bildu zen dirua herriz herri.